Ze kulpa izan ote zuen San Valentinek urtero otsailaren 14a heltzean, honelako irudi eta kursileriak jasan behar izateko. Bihotzak, opari erromantikoak, larrosak, baina aldakizue Agustinek gaur goizean Donostian banatu dituen larrosak nondik etorri diren? Holandatik. Holandako produkzio kate erraldoi batetik. Larrosa estandarrak ziren. Etzen nuen pentsatuko zeuri bakarrik otu zaizula maiteari loretxo bat opari egitea. Ez, Holandan ondo dakite negozio horren berri, eta hilabete batzuk lehenago hasi ziren San Valentin denboraldia prestatzen. Harrigarria benetan zein fresko irauten duten Holandako larrosek Europa guztian zabaldu eta gero ere. Belgikan ere aspaldi hasi ziren lanean, baina txokolatearekin. Urte guztian sobratutakoak urtu eta berriro forma eman diete egun handi honetarako. Adibidez, urre eta diamantezko lepokorik ezin badiozu erosi bikoteari, txokolatezko bat erosi, merkeagoa baita. Azken finean ez ahaztu, egun honetan kontua zerbait erostea dela. Horretan datza ohitura. Edo bestela, Kamasutrako iruditxoak, kondo itxurako panpintxoak, bihotz txikiak. Baina ez ahaztu, maite minduta egon behar dela honetarako.